Kaixo maitiak, ongi etorriak Albinaren gida travestira. Gaurkoan hitz egingo dugu arropari buruz. Dragak ez dauka mugarik. Edertasuna subjektiboa da, eta bakoitzak bilatu behar duzue zer gustoko duzuen eta zerk ahalduntzen zaituen. Drag artista batean pentsatzen dugunean beti pentsatzen dugu ilorde bat, handia, konazo batzuk, eta askotan hala izaten da, baina ez du ezergatik hala izan behar. Azteko ulertu behar dugu dragak ez duela bakarrik feminitatea bilatzen. Dragean feminitatearekin jolastu daiteke, maskulinitatearekin jolastu daiteke, biak nahastu daitezke, zerbait berria eskaini daiteke, beraz ez izan generoaren mugarik. Eta ez duzu ezergatik takonazoak eta ilordea jantzi behar. Badaude drag artista asko ilorderik izanak ebiltzen, edo zapatilletan egiten dutena beren draga. Draga gainera ez du zergatik garestia izan behar. Eskotan uste dugu direla diseinatzaile handiak eta pasarela handiak. Baina draga dator behetik. Draga dator zakarra hartzetik eta horrekin zerbait sortzetik. Draga dator etxean dudan oial bat hartzea eta biraldatzea eta zerbait berria sortzetik. Beraz ez bilatu look super garestiak, bilatu look originalak eta zuen nortasuna erakusten duten lookak. Horren bateretan pauso zehatzagoak eta aholku zehatzagoak ikusiko ditugu. Beraz ez galdu musuitxu!